bitartean irudi hau jarriko dugu, irudia ebeko irudi hartu dut, irudi bat hartzeagatik, ez holan ezer konkretuagatik. Bakarrik arituko gara, afaltzen duan bitartean, bale? Negozioak egiten dugun bitartean. Teorian, hau azten dabil, beraz pazientzia, betiko lez. Tartan tuita. Azten. Oak ditut eta zuzenekoa egiteko, mekauen die. Putada kama ezin jarri eta azerako atal hori ezin egitea. Ea, ondo entzuten eizen. Ez holan ezer konkretuagatik. Bakarrik arituko gara. Buah. Arako. Ai ama. Entzun behar nahiz berriz farkatu. Segundu bat. Tikorez. Tartan tuita. Pasatutza dira kasko berri hauek, Chromeko Chrome Kius kaskoak. Chrome Espainiar enpresa bat da, bale? Espainiar enpresa hau, bueno, saguak, teklatuak eta lako hausak egiten dituzte, bale? Kasu honetan nik erosi duen duela piegun, sagu berri bat, Chrome Kanda eta kasko berri batzuk, Chrome Kius. Chrome Kius, ostia, mikroa zein ondo entzuten den akojonantea da. Besteekin ez baduzu txerto goratzen, eta beste bideo batzuk bideratzen dituzue, atzetik hor zaratatzekoa zegoen. Hauekin zarata hori pasadutza da kendu delako. Osea, bikaina, haugatik bikaina. Kaixo lagunok, por cierto. Negu ja daukat hemen afaria prez solomo gozo bat, bale? Txerri solomo bat, gaztaz eta jamuiez beteta. Egin nahi nuen zuzenean, zuek ikusteko nola egiten daen. Baina, USB-ekin mobidatxo bat izan dut, bale? Nire ordenagailuak bi USB 3.0 ditu, bale? Eta badirudi webkama 3.0 dela B. Orduan, zer gatatu zait? Ezin ditut dara gauzak izan. Zerratik lehen baina izan aldituen, aurreko gaskoak badirudi ezira 3.0ak eta errezeptorea HQ USB batetan jarretan nuen. Orduan, aurreko USB aldi azken neukan eta hor jartzen nuen kama. Horregatik hiru gauzak jarrean dituen. Kasu honetan ezin izango da konponbidea 3.0 den USB bat erostea. Baina, bueno, pazientzia. Orduan, afaltzen duen bitartean, negozioak, eta gero pasatuko gara beste joko batera, bale? Hau, ez dizuet jokonekin txapa emon nahi, porque nahiko txaposoa da, mineatzea eta bar, gertatzen dena da, negozioak egin nahi ditut. Besterik gabe, orduan negozioak egin nahi ditudanez, goga ditudalako ikusteko zenbat milioi izkero hasiko ditudan, porque hau bakarrik beratzi miliotan, zuek bota beratzi bider sortzi dira 6,2. Bai, 6,2 milioi, 6 milioi inguru bakarrik hauekin. Horietatik, hoiei bi kendu, material batzuk kostatu izan zezkidanagatik, bale? Ikusten zuenez, bi hiru bidaien beharko ditugu, Emperor Familiera, bitartean, zer gehiago sartu dugu, porque espazio deko orduan hemen, hauek sartuko ditugu, hauek ez dira dena sartzen, bale, hauek, bale, eta, salduko dugu, ixogenoa, no, ez da dena sartzen, bale, mexaloia bez, ez da, pisutsuagoa da. Nauzimia hor utziko dugu, bale. Momentuz, holan, eta hori izango da gure lehenengo ez dut hau egin behar. Hori izango da gure lehenengo bideitzoa, autopilotoan, nire afaria maila batetik askatzen dudan bitartean. Emperor Family,
Bueno, berdin du, set I destination. cannot set a waypoint to the same Berdin dago. location twice. Badakit, bale. Edozein duda, edozein gauza, aprobetxatu, aldi berean aprobetxatu nahi dut zuek komentatzeko, zuek esateko edo komentatzeko gauzatxo, zuen galderak eta bar egiteko, eta aldi berean behar badabe, egingo dugu tag txikitxo bat, bale? Orain ikusiko nora montatzen duan dana, joko ikusteko, igual hor txikipean eskumatan jarriko dut Autopilot engaged. taja, bale? Pam. Taja izango da, a ber. Warp drive active. Anime edo bideojokoi buruz egingo dugu taja, bale? Itxen biratuko dut non dekodan. Teorian hemen perpendicular mostrar todos los marcadores. Se mueve batallas, convirtió autoescuela, papá de centla, router. Ez daukate jarrita? Ostia, central, ez daukat gordeta. Vale, orduan escape joan behar naiz. Elkarrizketa honetara. Eta elkarrizketa honetan. Hau. Eso es, Approaching bat. Stargate. Zabaltzen dagoela. Zuek ikusten ari zarete. Dena ondo du. Epa, Mumble ireki dut nahi gabe, me cago en la leche. Bitartean, jongo naiz Solomoa askatzen, bestera otxituko zaidala. Eta Solomo haueko lan eginda bero hobeto, bale? Ez da batere komplikatu egitea. Etxan egin dezakezue, behar dituzen ingrediente Solomo bat, jamoi pizkatxo bat eta gazta pizkatxo bat, ez da batere garesti. Ondo garatzen zari ez, lehen eta farigiona eta potentea da, Solomo bat. Bi pertson, Solomo batetik bi pertson, ondo afal dezakete, bale? Jakin dezazuen. Eta hain baduzuen gauza bakarra da, albo batetik zabaldu, liburuzka bat izango balitz bezala. Jamoia eta gazta jarri. Mai ez badeko zuen, ez da ezer gertatzen, bale? Baina baiarekin hobeto lan forma mantendu egiten dau. Zue gozo. Bale? Bale, Mumble itxiko dugu. Ez du ezer egiten irekita. Erratu bait naizelako. Boomer fuera. Itxi programa. Mumble blokeatu da. Ze polita dana. Bale. Eta ordun egin nahi dudana da. Orain. Hemen. Agregar. Fuente global. Captura monitor. Monitor 1, monitor 2. Cuidado esto. Vale, orduan, orain. Epa, ikusten ari zarie. Autopilot jumping. Vale, ikusten ari zarie jokoa. Vale, ez, aztu monitorea. Aztu monitorearena. Agregar. Captura ventana. Tag del gamer, hori da, aceptar. Vale, eta orain egin behar dudana da. Hau, posición tamaño. Mover abajo, borde derecho. Configurar posición. Es posición tamaño, ajustar tamaño por defecto. Ezin dut osoz, otxituko zaidala askanean. Azkenian.
Ostia, igual ez dut ondo egin, Kontrolatu labean deko zuen denbora zeren eta ez dut oso ondo egin, ez? Barrutik ez zait ondo egin. Approaching Stargate. Barrutik ez zait ondo egin. Ze putada. Da, labe elektriko esataren arazotxo bat. Ez duzula ondo kontrolatzen, noiz egin da dagoen ondo, eta noiz ez. Ezin dut txikiago tu. Txikiago tu nahi dut. Fontal. Kenduko dugu. Berrez egingo dugu. Agregar captura de agregar captura de ventana. Aceptar. Interimentario berdin zait. Subregión. Me cago en tal. Subregión. Seleccionar región. Vale, baina ez. Ez dakit nola egiten den. Bueno, irakurtzea tokatuko zait. Tarde el Gamer, les doy preguntas y respuestas para conocernos mejor. ¿Vale? Zerando hau. Zuek gauzak eta bar galdetu eta esan beldur gabe. Preguntas, ¿a qué edad empezaste a jugar videojuegos? Zenbat urtekin hasi zinen videojokoak jolasten, roboute? Zenbatekin? Bueno, egia esan da, ez dut gogoratzen, ez daktuk izin bat urtekin hasi nintzen, bale? Baina gogoratzen dudana da, nila teklatuta zago batekin jaio nintzela eskubean, bale? Nik beti da nik horren gai esan dut etxean, eta kontsolak be. Baina nik beti da nik gehien bat horren gai jo izan dut. Eta oso guztoko, nik egia esan da gogoratzen dudan, etxen gogoratzen dudan lehenengo Windowsa 95 da, bale? Nik 94koa da, naiz? 98koa be gogoratzen dut. Baina nire lehenengo memoria 95rekin daukat. Zin duzu imagino ze gozo dago Solomo. Me cago en tal. Zein izan zen zuen lehenengo kontsola edo nire lehenengo kontsola kasu honetan. Edo zuen, zuek be, komenta dezakezue, mesedez komentatu. Vale? Zuei be, neu be, guztoko duko dela, zuen guztoak ezagutzea. Nire lehenengo kontsola izan zen Nintendo 64. Ez dakit zintzen, baina goratzen du zela kartutxoekin eta zela kopia Nintendo 64 edo NESaren hau pilo bat guztoko ditut. Nintendo 64 edo NESaren edo horrelako baten Ostia, zer izan da soinu hori, txo. Kopia txinatar, bale? Eta hartzen dut zegoen joko super on bat, moto batzuena, horizontalean zen, eta kontrolatzen zuen motorla, eta zen lasterka motorrekin eta bar. Zin izan zen erosi nuen lehenengo bideojokoa. Ez dut gogoratzen, baina ziur aski, eta ia seguru nabil, Imperium bat izan zala, bia uste dut egia esan da.
Vale? Ez dut ondo gogoratzen, baina ez dut Imperiuna izan zela. Gero bai gogoratzen, aldiz bai gogoratzen dut erosi nuela Teme Hospital. Teme Hospital da kontsola batean jaio izan zen joko bat, nun zure helburua zen hospital bat eramatea, ez? Ekonomikoki, espantxoak egiten, eta bar, eta bar. Eta atara zuten behin PC-ko bertsioa, eta gogoratzen dut erosi nuela Liberty City, GTA Liberty City, gogoratzen dut Imperiunak ere erosi izan dituela, gogoratzen dut erosi izan dituela hainbat joko. Zein izan zen lehenengokoa ez nago oso ziur. Docking permission requested. Baina Imperium bat izan zela ia fijo, vale? Ia fijo. Vale, orain entzuko duzuen zarata da Moscato botella bat erosi du da eta zabaltzen da bilela, Docking vale? permission requested. Ole! Hau interesgarri jarriko da, Docking request accepted. Si solo pude- Docking permission requested. Barkatu. Autopilot. Kontsola bat izatea ahal izango bazenu zein izango litzateke. Ez litzateke kontsola izango, baizik eta PC bat izango litzateke. Naberitzen da nire guztuak. Horrekin bat, aprobetxatuko dut esateko Leicester, aktualizaziotxo batzuk etorriko dira PC-era, bale? Aktualizazio horiek bai plaka basea, bai txasisa, bai prozesadore esango dira, bale? Guztiak inguru, piezetan bakarrik 300 da piko euro gastatuko ditut, bale? Gutxi gora, baina azkeian nabaritzen da pizka bat, adidez prozesador pizka bat antikoatua dagoela eta plaka basea B. Active. Baina, bueno, pazientziaz. Pazientziaz. A ver, ¿a qué juego estás jugando actualmente? Zein joko zaude oraintxe bertan azkenaldi honetan jolasten. Asko jolasten nabil EVE Onlinean azkenaldi honetan, bale? Nago nahiko biziada utxean. Baina, por cierto, jolastu nahi baduzue EVE Onlinean, bale? Frogatu nahi baduzue, doainik dago oraintxe bertan, dago bertsio alfa deitzen diote uste dute, eta ordaintzen dugunok omega gara edo horrelako zer, ez dut goratzen, baina bueno, frogatzen guinatzen zaituztet, bale? Oraintxe bertan asko jolazten nabil EVE Onlinean. Baina beste egunean, Mass Effect Andromedako bideo bat ikusi nuen, eta ikusi nituen lehenengo 3 minutoekin, ja zuen izan nuen jakiteko erosiko nuela. Approaching Stargate. A papi se le puso dura con Mass Effect Andrómeda. A ver, zein bideojokos duzu lortu bukatzea? Nik uste dut ez dudala bukatu, nik uste dut ez, fijo ez dut bukatu Total Warreko kampaina bat bera bez. Vale? Orain zergatea salduko dizuet. Oso simplea da. Total Warreko kampaina bat izan aldira, lasaitasun osoz, 300 txanda edota gehiago. Di berrunda pikura aldu izan daiz, baina berrunda pikoan zaudenean, ja dekozu, normalan, ondo egiten baduzu, potere potente bat dekozu, eta ja ez dekozu, ia ezer, zure kontra egin dezakena. Orduan, niretzako, nire gustotarako ertzen da puntuan nun, ez daukada zentzua inbat indarri izatea. Ez dako zelako nolabaitean norbaitek irazi aldizun norbait. Zein da gehien jolastu duzun, joder, Mumble ireki dut berriz. Madre mía. Torpe nabil, Torpe nabil. Mumble. Yep. Mumble, mila esker. Itxi programa. Eta, epa, sagua, joaten dala kuinkara. Utsi. Vale. Uf, kamen...
tal. Hau. ¿Qué videojuego es el que más veces... Zein videojoko da gehien aldi gehienetan jolastu izan duzuna? Buah. Total Warrak, Imperiumak, Civilization, orain txartan ebi onlinean, Crusader Kings, Hearts of Iron, Hearthstone. Eta ez dakizen baten bat gehiago daurtik dabilen, eta horieko landen de buenas a primeras, Autopilot jumping. Gustokoen dudan bideojokoa. Eta hau da, behar bada, Warping to Stargate. erantzuteko zaienetarikoen galdera bat. Jude. Vale. Bideojoko bat gehien gustoko dana ez dudalako, vale? Egia da, Mass Effecteko fana naizela, ebe online oso gustoko dudala, Hearts of Ironeko fana naizela, Imperiumeko fana naizela, Civilizationeko fana naizela, Age of Empires fanekoa naizela, baina gustokoena ez daukat. Ez dagoelako kombinazio bat esaten du da, hau da berena. Bai. Hori nire txako ez da existitzen. Joku perfecto eta idiliko bat utopikoa da nire txat, osea. Nire eta oso gustoko izatea joko bat, Stargate. faioak ditu. Eta adide bat da Mass Effect Andromeda. Honendik ez datera, gameplayek ikusi dira, oso gustoko dudan joko bat da, baina baitu bere arazoak. Adibidez, begiradeekin eta bar arazo larriak ditu. Eta ez horregatik da, bai, oso gusto dudan joko bat da, baina ez da nire gustokoena. Oi, barkatu. Eta gero hurrengo galdera esaten du, zein da zure berdurrazko terror, bale? Jokurik gustokoena. Berriz ere, ez daukat, bale? Ez daukat. Gainera ez gustatzen terroriarei buruzko jokoak, ez ditut bat ere gustoko. Bat hautatzekotan, ez lehen ma, segatik egoeran edo tokian sartzeko daukan sistema bikaina darako, bale? Nora, soinak bizkanaka sartzen doan, noiz ben ikusten duzuela ez lehen badan, eta abar. Hori da, benetan bikaina. Urrengokoa. A ber. Gustokoen dudan saga. Berriz ere ez dago gustokoen dudan saga. Mass Effecteko trilogia bikaina da. Imperiumeko saga bikaina da. Tropiko saga bikaina da. Age of Empires saga osoa bikaina da. Ez daukat gustokoena. Osea, ezin dut. Top 3 pertsonai maskulinak eta top 3 pertsonai femeninoak. Eta hau pentsatu berra daukat, porque komplikatua da. Maskulinoetan jarri dezaket jazteko Shepard Mass Effectekoa, porque Tiborreri egiten diotena hil, berpiztu, pobre hombre, jode, hil ya behingoz, pobre hombre. Warping to station. Warp drive active. Gero Cloud Final Fantasy VII iaia berarekin bizi izan naiz. Osea, maitekodan, maitasuna pertsona horregi da, benetan, bikaina. Eta pronto be, Final Fantasy amabostekoa, pronto da, niretzako. Da, tilina asko egiten dagoelako pronto.
besterik gabe. Da super kukoi, super mono, gainera, gaztea zenean, txikia eta podoloa, eta gero, handia altua, super indartsua. Osea, rubioa, pekatxoekin. Eta gero pertsonai femeninoak baita ere komplikatua da. Approaching station. Hasi behar naiz, bai edo bai, aerizengatik, aeriz, Final Fantasy. Jarraitzeko, pentsatu behar ditut pertsonai femeninoak, Osea, ojo, ez dira erreza, ez ezer, osea... Aeriz... Talizora. Talizora Mass Effectekoa. Benetan daukat maitasun bat pertsonei horreri. Desterratuta dagoelako bere arrazen gati. Zaituko nahiz ez egiten spoilerrak espadituzu jolastu lehenengo 3 bideojokoak, bale? Hor hainbat gauza ikusten direlako. Beste, zergatik Talizoraren arraza nabetan bizi diren, espazioan zehar adibidez. Eta baita ere zergatik desterratu zuten Talizora. Aeriz, Tali, eta hirugarren bat, komplikatua da. Pertsonai femeninoak, komplikatuak dira, Eta ez zaizkit okurritzen, hirugarren bat ez zait okurritzen. Ez zait okurritzen hirugarren bat. Ez datorkit burura, hirugarren pertsonai bat. Emakumea da, no. Docking permission requested. Bai, joder. Docking permission requested. Half-Lifeko neska nola ditzen da. Jode, ez dut horatzen. Piskat pertsonena da, na. Docking permission requested. Half-Lifeko usor bat egizuen nero esaten dudan. Así que, baria zait hori. Autopilot disabled. Waypoint reached. Vale. Villano, ojo, orain. Villano favorito, etxai favoritoena, Villano, ojo. Ez etxai normala, baizik eta villano. Eta hemen biditut, argi eta garbi. Direra, Overlord eta Lucius, eta arrazoi simple batengatik. Protagonistak dira, eta aldi berian, antagonistak direlako. Ai, ama. Oi, sartu zait. Barkatu, Vale, Luciusen, bai Overlorden, zuzara protagonista eta zuzara jokoaren txarra. Autopilot engaged. Ai, ama. Osea, ez dira ezer gutxi. Warping to Stargate. Warp drive Ai, active. urrengoa gutxi falta dira, ja. Urrengokoa dio.
joko baten bizi ahal izango joko baten bizi ahal izango bazina, zein. Ere horreiz ere, galdera oso zaila da. Ez duke jakingo zein hautatu, bale? Zergatik. Oso mundu EBB esalako mundu batetan bizitza itxelako izango litzateke, bale? Azkenengo COD Infinite Warfareko mundu hori, osea, granada antimateriak eta borrako mobidekin, osea, flipanta izango litzateke niretzako. Titanfalleko mundu hori, benetan be, biziko nintzatekela. Osea, ez daukat, ezin izango nuke konkretu batetan esatea, bale? Zerazki pizkat futurista, zientzia fikzioaren inguruan, espazioa eta bar, fijo. Zein konkretuan ez, baina horrelako baten bat. Film edo liburu gustokoen bideojoko batetan basenduta. Konkretuan bat bera bez. Badakit existitzen direla Mass Effecteko liburuak, bale? Estoia guztia kontatzen. Baina ez ditut irakurri. Beraz, eta pelikula dira bakarrik dago Assassin's eta World of Warcrafteko orain aterako, baina anime bada. Ghost Recon anime bada. Por cierto, Ghost Reconerako segurazki joan apuntatzen eguna bian izango da, kedada, bale? Bian. Datorren ibeteko bian, Domeka. Domeka izan behar da, larun bat arratsaldetan lan egin behar dudalako. Beraz, Domeka izan behar da, bai edo bai. Edo eta larun bago izan, baina printzipio sobeto Domeka. Ziurazki Domeka arratsalde, baina arratsalde pizkat goiza biratu behar dut ja ordutegiak, hori ja, nik uste dut hogeita sortxerate ez dudala izango ganegi. Baina joan da apuntatzen egun hori kedadarako, Joan da apuntatzen. Bueno, bideojoko mundu gustatzen zaiona, eta neri ez. Ba, egia esan da joko asko gaude, zergatik? Oso gusto konkretuak ditudalako, bale? Hala nola, estrategia, zientzia fikzioa, bale? Osea, adibidez, Undertale, ez ari gustatzen, Assassin's Creed ez ari gustatzen, kotetaz ja pizkat aspertutan dago, ja direlako kozak zirena, osea, a ber, ojo, ez dira ez, badira zirena, baina hor dago arazoa. Duela 10 urte, koda, osea, kod bat eta kod bi, izan ziren itxalakoa. Gaur egun, gauza berbera, ja, ikusi egia dago, jode, aldatu pizka bat. Gehien gustoko dudan generoa eta gutxien. Gehien gustoko dudan generoa, zientzia fikzioa eta estrategia dira. Vale? Eta gutxien plataformak eta puzzleak. Horrek ez du esan nahi, puzzlei buruzko joko bat ez gustatzea, bale? Badaukator, Dr. Whoko joko bat dit non nirera puzzleak eta plataformak basikoki. Eta kriston gustoko daukat. Dr. Who kriston gustoko delako joko bat, osea, dalako, mikrofona kriston nostio eman didala. Dalako joko bat nun. Bai, plataformakoak eta puzzlekoekin, baina zientzia fikzioko mundu bikain batetan sartuta. Eta azkenengoa, zer ematen diodan importantzia gehien joko bat erosteragoan. Baina esan da, ez dago ezer konkretuan garrantzi gehiago ematen diodanean. Erosi izan ditut jokoak kriston gustoko izan ditudanak, eta erosi izan ditut jokoak nun kriston mierdak iruditu zeskidanak, bale? Eta bi kasuetan gertatu zaizkit bieratara, bale? Bai 60 euro ordentza, bai 2 euro ordentza, bale? Adibidez, MacPixel, euro bat ordaindu nun, eta kriston joko bat da. Bale, 60 euro ordaindu ditudanak eta zeira da gustatzen? Egia esan da, pues ez da gitaritxe bertan.
konkretuan, bez ez zaite okurretzen, bale? Lag bizka batekin ikusten baduzue, bale? Segurazki izan daiteke bizkat lageo izatea, zeren eta kontatu basari beolain interneten bidez jolasten dela. Eta streaminga egitea aldi berian, baraiteke bizkat lagazo txikitxo batzuk izatea. Ai, ama. Twitterretik ezer berri. Docking permission requested. Docking request accepted. Docking permission requested. Autopilot disabled. Waypoint reached. Ostia, Twitter heldu zelan notizia. Beitu, Every player gets revenge on Griefer 4 years later. Flipa! Osea, jokalari bat hartzen du. Osea, bengau egiten dela 4 urte beranduago. They say revenge is a dish best server code. Vale? Esaten dute... nola da? Dicen que la... Se espera un plato frío. Joder, zaitatatzen horan hitza. Zaitaratzen hitza. Dicen que la venganza se sirve en un plato frío. Vale. In every online player Darbo Sellers case it was called as the Hungarian vacuum of space. Vale, talari jokalariaren kasuan izan dela en el frío vacío del espacio, da nik uste dut itxulerari konkretuena. En el frío vacío del espacio. Dark Force story which I verified via EB War Records as well as Lertic chat logs. Darbo provided me began back in 2013, 2013. O sea, vamos, esan joala que se iba a vengar. Just taking his first steps in the game's massive galaxy. Es que beko historiak dira benetan acojonanteak dira beko historiak benetan. Es que acojonanteak dira beko, es que benetan beko historiak dira acojonanteak. Baina benetan nigote, o sea, es que atzo adibidez egon nintzen bideo batzuk ikusten tipo batenak, bizkat ebeko historiari buruz eta eben zehar gertu izan diren bataiaz berdinak, eta eske acojonantea da batzutan jendea dukan pentsatzeko era gauzak prestatzeko eta gar, osea, benetan batzutan acojonauta kreatu egiten naiz. A ver, zap, jump. Warp drive active. Paket pizkat txapa dela hau, baina zazpi sortzi igual 10 milioi eramango ditu danak merezi egiten dute, ¿sabes? Entzun egin behar daiz berriz barkatu, Denak, bizkat ebeko historiari buruz eta eben zehar gertu izan. Acojonantea da, zaguaren klik antzuten dara eta guzti, eske acojonantea, eske guztiz acojonatut, mikrofonaren potentzia acojonantea da, guztiz acojonantea, bala, hostia. Zein ondo etxoten, eske flipatzen da, txapa dela hau, baina zazpi sortzi igual 10 milioi eramango ditu danak merezi egiten dute, ¿sabes? Eske benetan acojonantea da, eske flipantea da, nola mikro berri bat egin dezakiena benetan acojonantea dela. Osa, benetan dinotzuet. Eta ziur zuek ben nabaritzen duzuela niri entzuterakoan ziur nago zuek ben nabaritzen duzuela zein
ezberdintasuna bestarekin atzean norabaiteko zaratantzeko bat zegoelako eta orain ja ez. Eta alde egin duzu itxegiten ari nintzenari buruz, baina bueno, beti gertatzen zaidan movida berbera. Pena ematen dit mikrofono indaran bilbak oso erosak zirelako, bale? Kable bat ketzen duen erditik eta egon aldintzen sukaldean musika entzuten adibidez, kaskoetatik, bale? Edo egon aldintzen komunean dutxa hartzen eta musika ordenagailutik jarrita. Osea, edo eta egon aldintzen afaria prestatzen eta lagunekin Skypeetik hitz egiten, bale? Osea, erosotasun hori benetan maravillosoa zela, baina atxak garatzen zen zarat hori de nii ordenagai esango balitz bezala, bale? Osea, disko, osea, egongo balitz bezala burbuin gogorra hor kriston onartu badut, kriston molestoa zan. Ole, nabe de transporte. Baina orain kaska hauekin benetan maravilla, hotza, ez nuen uste inondo etxuten zanik mikrofonoa. Benetan, ez nuen uste. Inondik inora. Warp drive active. Por cierto, a ver, Kerbal Space Program bideoak ditut igotzeko. Eta joango nahi salduan erritmoan egiten eta editatzen, bale? Orain datoskizkit. Jasoatzen hasi nahi zaditza laguntzaileak. Orain, pare bat azte nahiko komplikatuak Txezakit ez da euskaraz hitz egiten. Baina, ez dudala moskatu erdia ez da, bedan, bez, jode, tainak, ez da afari potente sartu dut sabelean. Jade, pare bat azte komplikatuak etorri dator datoskin euskarako liburu atera beharko dut. Bueno, datostela, bale, niretzako, oza, komplikatuako, izez toki baten lan egiten egongo daizelako eta arratzaldu beste toki baten. Baina horrela dira movida, bizitzako gauzak. En fin, zuek ulertzen hau zue guztiok, ezta? A ber, zer gehiago? Eratzen dira hauetako bi, hauetako 6, sartzen direra bi, zenbat espazio geratzen zaigu, 15.000, bale. Sartuko, emango dugu munizioa, eta mexaloia be, ez da dena saltzen, bale. Ostia, hau, eraman behar dugu baita ere saltzeko, ez da dena saltzen, bale. Eta gero pasatu behar gara beste toki batetik baita ere. Bale, ondo. Markatuko dugu helburu Emperador Familia, eske forratuko naiz dikta batetan diru kantitate batekin. Baina flipante esango da, osea, benetan flipante esango dana. Ikustekoa, osea, benetan dinotxuet, 7,2 milioi bakarrik neba batzuekin, eta estekin, dezakegu. Hauekin bidera 800, bideriru 2 milioi eureun. 7,2, 9,6 bakarrik nabeekin. Gehi errekurtsoa, osea, mineralak, osea, adibidez, ez daude sartuta, joder, baina ja mineralekin, ia 11 milioietara heltzen naiz. Bale, egia da, 2 milioi irabari izan dituela, errekurtso batzuk erosteko, neko arraskatua delako niretzako, 0,4 sistema batetan sartzea, beste egunean pirata batzuk nire nabea lehertu zuten, bale? 30 milioi izketan baloratutako nabe bat, 5 minutu baino gutxagotan lehertu zidaten, eta nabe puta hori erotzeko 2 aste eman nituen jolasten, bale? Eskorendik
buruaz beste egiteko gogoak ematen nau. A ver. Baina bueno. Joko bat da. 12 ordutan. Hau da, bihar... Servidorea, vale, servidorea ordu bat atxartuta dago, vale? Jakin dezazuen, behan eskerra nahi jartzen du, vale? Servidorea Dinamarkan dago, ez baina biltza harto. Dinamarka, edo gutxen ebeko basea Dinamarkan kokatuta dago. Dakidanez. Active. Beraz, bihar, eguerdiko mehit erditan ja, hori gota egongo da eta bikain etorriko zait gainera. Beraz, bihargo izan zer lortuko dituan errekurtsoak gode beharko ditut hori gota duko danean prozesatzeko errekurtso gehiago lortuko ditu dalago. Baina, bueno, pazientzia. Ai, The Crown Sai. YouTubeen hasi nintzen egiten hasi ziren joko bat eta itxurona zeukan. Pizkat bel, gainera espainol, mengoa nazionala, espainiar jokoa. Vale, jakin dezazuen. Desperados, ole hor! Desperados lora gardoa bikaina. Baina, gogoratu bakarrik 18 urtetik gora. Hori, gogoratu bakarrik 18 urtetik gora, edan dezakezuela garagardo edo ezin alkohola. Eta ez nauzuen kasurik egingo, baina, bueno. Nik beha 18 urtekin burua joaten ere izait badakit. Ea ja behingoz bukatzen dugun hemen bidaiak horretatzera. Nahi dudan gauza bat da, nabehunentzako da kargo hall espantzioak erosi. Eta bestea aseguratu. USG Ishimura 2. Ishimura bai Dead Spaceekoa, bai. Izen bat beste izen bezala, bai Ishimura jarri nion, polita iruditu zitzaidalako, eta niri ez dakit zei jarri, ez du dagolako biojo batetan transporte nabe bat. Adibidez, Space Battleship Battle lortzen dudanean eben, jarriko diot Yamato, utzu zenkan Yamato animea dela ta. Por cierto, gomendatzen dizu edana ikustea, dura gutxi gainera pelikula bat atera zuten, eta bikain dago, simpleki, bikain dago serie koitadua. Orain dago lorean jolasteko bezala. Ama, inventarioa. Hau ona, eta hau ona. Hau bi hemen. Eta orain, Sukone Corporation, Set Destination, eta undok berriz ere. Enal nuen, egin dezaket orainik. Salduko ditut, Docking permission requested. Nabe kargi polita, Nabe karga luzea, handia. Txo, nartu docking permission, txo. Docking permission requested. Docking request accepted. Accepted. Egingo duguna izango da. Hau, kriminalazen da, bost. Hau, karreta ditugunez. View market details. Vale, principios bost. Itxoin. Tokia. Persona marmilla. 126. 128. Hau zuerazki agertuko zaigu saltzerakoan. Zel. Ronda marmilla, 128, vale. Beitu, 7 milioi bakarrik nabe hauekin.
Kontuan hartu, 7 milioi irasi ditugula oraintxe bertan. Eta jokoa explotame. PlayStation. Baina estazionean badaudela. A ver. Bulles, a ver. Sell, ok. Fair to order item. Baina, ese order. Ez dut ulertzen ere zergatik egiten didan hau. Beratzen da marmila 98,02. A ver. View market details. Bulles, joder. Sell, ok. Zergatik? A ver, hau. Zergatik behar zen da hau. Vale, gartzen da diru hori izatea bai edo bai. Vale. Sell, 20.000. Naiz eta totaletik kentzen daten behartzen daute dirutxo hori izatea. Betu, jaira bazten goaz. Laureun da amasei mila, Gratu. Laureun da amasei, laureun da hogeta hamaika. Laureun da hogeta hamaika. Beratxireun da... Hogeta hamaika esan dugu? Hogeta hamaika. Hogeta hamaika, laureun da, beratxireun da... Irurogei. Beratxireun da, irurogei. Ja, milioi bat iragazi dugu. Beratxireun da, irurogei, eta hogei saldu... Beratxireun da, irurogei, eta ja... Despistatu beratxireun da, irurogei... Despistatu nahu, azkenengo horrekin. Iru, lau amasei, gehi amasei, lau hogeta amabi, bederatzi, irurogeta amazortzi. Bederatzi irurogeta amazortzi, sortzi, bi, bat, bederatzi, sortzi milioi geneukagunarekin. Eta nahi falta dira hauek eta besteak. Orduan, orain bitartean egingo duguna, ja da, inbertsio txikitxo bat egin, ja, harinago ekartzeko gauzak, bale? Joango gara, save modifications, links, hemen, ustut, nabeo mediunak dira, edo handiak. Ustut, ertaina direra, beratu ezaket, show info, fitting, medium, bai, close. Mediunetan dago cargo hall optimizer. Eta betako 3 erosiko ditugu, bale? 2 eta 3.
zuek konturatu ja 8 milioi eta piku erasi ditugula, osea... Ja... Eta ja nabeekin eta bari jare hasiko duguna izango da ja. Jarriko diogu, hau bere. Eta hau. Listo, eta bain, ea zenbatean, hau, unditu duen gure kargo jola. Jode, eta 3.000. Buah, txabal, ez dago batere txarto. Ez dago batere txarto. Modaratzi, sortzita piko, bai, sortzi berreun edo goaz. Ze ondo, txabal. Ze ondo. Eta 3.000. Ze ondo, txabal. Ez dakizu zin ondo datorkigun hori. Sortzi berreun goaz irabazten gutxi gora bera, Ez da esaktuki, baina no. Berreun sortzi lure hon, eta horrenik falta zaizkigu beste nabetxo horiek. 10 milioi guru txorradaraekin. Baina, bueno, ondo ez dago kantitate ona. Kantitate ona egia esan da. Espero nuena baino gehiago. Espero nuena baino gehiago egia esan da. 7 milioi bakarrik espero nituena eta azkenean espero nuena baino gehiago izan da. Baina, bueno, hori be, ona da. Hori be, ona da. Milioi gehiago, gero horrerago, hobekuntza gehiago izango dira. Niretzako. Ziurazki... Bueno, ez dakit ezaktuki zertan, baina... Pentsatu barra egongo da. Zertan gaztago hainbat milioizk. Ja, badirudi bizka bat. Dirtxo bat, ja, zinaizela kontrolatzen. Behar korporazio bat egitea pentsatzen dut, edota... Mineralak, kontatuak egitea mineralak rotzeko gehiago, produzioa gehiago bonitualizateko, bale? Erabiltzea, zentraleko media bat, errekurtsoak erosteko oreak, claro, baina beratu behar dut erostea kostatzen zaidana, ematen ditana, errealitatean emango ditana, eta beraz, mineral bakoitzeko kostea. Eta ea hor ja benetan merezi gidan. Porque, claro, ezakit, zirrindako mineral bat, igual, 1500 balio bazait, igual ezait benezi erostea, amerako produktua egiterakoan, behar bada emaitza garestiagoa da erosten dutena baino, erosten duten prezioa baino. Vale. Eta nire helburua danez produkzioa handitzea, dirua gehiago irabazteko, nire helburu printzipala da pizkat garesti dago jartzea jendea niri saltzeko behar dudana, baina aldi berean irabazkinak izatea, dirua irabaztea. Eta ziurazki konturatzen ari zaretenez, joko honek daukan ekonomia sistema betetan akojonantea da. Edo akojonante esan daiteke. Bueno, akojonantea da. Egia esan da. Oso... errealitatera asko urbiltzen den ekonomi sistema bat delako. Eta benetan bitxia da nola 40.000, 50.000 medias, 40.000 jokalari egiten joko batek nola batu egiten dira joko batek eta nola mundu bat eramaten duten
mundu ez dakit ez da nola saldu. Akojonantea da. Bere SB online oso akojonantea da. Star Citizen ondo egiten da badu, toki bat kendu aldio beri. Baina Star Citizenek eman ezin duena da, ebek daukan historia. Ebek 13 urte edo 14 urte daramaia aktiboan, eta gertatu diren gauzak ezin ditu eman oraintxe bertan Star Citizen. Eta historia hori da Star Citizen eta Eve Online'en arteko ezberdintasuna. Ezberdintasun akojonantena edo handiena esan dezakegu. Benetan bitxiena edo bereziena. Eta hori Star Citizen urte batzuk izan arte ezin du ezer egin. Eta behar bada ezer ezingo du egin inoiz, behar bada ezer egin baino lehen baliteke akabatuta egotea. Orduan, diru asko joko baterako Eve Onlineko antzekoa, baina ezin duena ebe daukan hori eman, bale? Ebe historia bat dauka, nun egunero historia bat egiten da, eta jende agertu da, jende poterotxo agertu da, jende poterotxo hori desagertu egin da, historian bezala, etorri konkista bitxeak, osea, kriston konkistak egin, eta imperioa bertan bera joan, eta oraindik gaur egun, aspaldi daramaten purruko batzuk oraindik gertatu izaten hori dira, eta holako movida, eta hori bihar bertan, Star Citizen merkatura aterako baritza ofizialki, ja jokoa bat puntutzean, ezin luke eman, zeren eta hori, esan duten orain arte, bek ja 13-14 urte ditu bere motxilaren gainean. Orduan, 13-14 urtetan egin duen historia ezin dio eman jaio berri den joko batek jokalari bati. Eta hor, ezberdintasun egongo da, eta Star Citizen gerotak beranduago atera, tartea gerota handiagoa izango da. Baina, bueno, haien sortzaileek, pibandoen kasuan, haien sortzaileek jakingo dute zer egiten duten. Haien joko direla eta. Baina, bueno, horrek ez du esan nahi, Star Citizen ez duela merezi egitea, frogatzea eta begiratzea, Zeren eta esan daiteke, behar bada, Star Citizen izan dezake igual, ekonomi sistema hobeago bat. Izan dezake. Eta ez gara entera hau, oraindik. Ez dugulako jolastu. Baina, historia da mundu guztietan, lagunok. Eta hoia da, azkenengo bidaia. Saldu, dekun guztia saldu, bueltan, eta ja, aldatu egiten dugu jokoz. Eta aldatuko dugu lehen japanistuzu. Bai. Japoniara, bueno, txuretak zabaldu beharko ditu, kasu horretan. Baina, ditut, edo hori edo autoeskolako testak ere inditzak gube, nire duzue, zuek esan. Autoeskolako testak oso divertigarriak dira. Batzuta. Bueno, divertigarria izango da nire ikustea kide baimenara ekin eta kotxe batekin, naiz eta ez dakit, gaskin bat simpleago izatea gidatzeko niretzako konkretuan. Baina, bueno. Zuek esan. Zer nahiago duzu, bueno, azkenean zer azkenik hautatuko dut. Baina, bueno. Por cierto, ez baina hiltzartu aurtengo lehenengo saloiak, ja dira
Getxo, osea, getxo... Joder, getxo oraindik, madre mía. Barakaldokoa, Motxukora, Motxukora. Eta Donostikoa, Donostikora, Domekan bakarrik joango naiz, Motxukorara... Motxukora? Moren duetan nabil Motxukora ditzen den edo ez? Ez dut baietz. Motxukora, bueno, Barakaldokora joango naiz goiza eta arratsaldean zehar lan egin behar dudalako. Baina Donostikora bakarrik Domekan bakarrik joanela izango dut. Langilearen bizitza, bale? Horatzen zarie sortzi berreun, sortzireun, bale? Sortzireun. Bueno, sortzireun da 50. Eta orain... Bale, arazorik gabe saldu ditzakegu. Sortzireun... Zel... Sortzi, beratzi, 10, 11... 11 milioi... 11 milioi borobilduta. 11 milioi atara ditugu. Diru kantitate polita, ez da lagunok? Diru kantitate polita, nik uste dut ja... Ostia, baki zeraztu dudan. Bueno, geratu aldira, hortik. Joango gara begiratzera, zelan duan minere planetaren produkzioa, baina, bueno, ja... Hor geratuko da, berdin dau. Ez dago inolako... Hola, arazo berezirik. Vale. ASAP. Jump. Warp drive active. Bai, eskinak edo zin izkien nabei. Hortik daude batzuk. Haien artean jota fuego. Kaino moten haien artean. Bai, erosin dituen ship 3 ez. Hemen. Hemen eskinak eta bar erosin aldira. Kriston burruka dago hortik, Bueno, ja ez. Kriston burruka soinu entzuten zan, Ui, bai, Dios, porzeako... Nabe polita. Nabearen forma bera, Eta hau piogat guztoko daukat, txagal. Nabe forma hori. Beran eskina nahiko politak direra batzuk, bestatzuk ez. Hau, gorria eta txuria, hau, alertiko hau, nahiko kombinaketa politak geratzen da, titanetan eta bar. Este batzuk adibidez ez ditut nolako guztok hori. Vale. Penirmanera. Hementxe. Jump. Piskat alkoholizatutan dago, barakit. Zidazu eserten esan behar. Kawaii. Soladura. Zertu mantre da hori. Nirea, purti jote gotearena. Nik beti da nik ezautut ero hitzarekin, baina bueno, vale. En fin. Ja gutxi falta zaigu joko aldatzeko, lasai egon, lasai. Ez dira asko falta. Gauzatxo bat behiratu eta ja, akabo. Eta baitu ze txorra egin dugun eta ordu bete, dara buen txorra dago egiteko, Benetan akojonantea dara batzutan joko nena. Baina, bueno, karga kapasitate txikia izatearen arazoak, vale? Horain nobetuta behitu, amalo milatiko eta 3.000-ara, ostia, kristona hundikuntza da, ez pentsa, ez dara ezer gutxi egin duguna.
Bale, orain egingo guguna da mendi joan, eta ona, war 0. Jo ikusi dut nahi dut zelandoan. Produkzioa, planetan, egiten dugun produkzioa. Ja, minera. Minetzaren naia behartik aurrera okupatuko naiz, ja, dan bat pare bat egun pizko bat flojo. Denbora esa, eta nik be ordu asko bilabetetan eta saturazioa be nabaritzen da. Claro, hori da, joko honek daukana hori da, sartzea orduak eta orduak eta orduak eta orduak a lo loco. Vale, hau epo holan view planet mode eta ongi etorriak nire mineria planetariora. Hau zelan prozitzen doa, vale, primera hau ondo doa ikusten dudanez 1,5 primeran eta hau markoan vamos diru nahiko ematen dute esan da, diru polita unitate bakoitzeko zan dago eta mostekin ja zenbaki polita da. Hemen ikusten dudanez hau Selective metalak hauek kaina gehiago eman behar dioskio dela, baina bueno ezin dut gehiago burradeatu momentuz. Indarra ja topera daukate erabilita. Baina bueno zau bat ere txartu egia esan da. Vale, baterako gara dokatuko dugu basean. Dock! Warp drive active. Pop drive active. Eta warp! Tontamente moskata daten noa, Tontamente astiro moskatua bera doa. Eta dipik joat fresko nabaritzen hasi naiz. En fin. Orain urratxa, edo egin beharko nuken gauza da berriz, mineria nabe atera eta astea minatzen ara, ona, hau bestea, plan. Errekurtsoak ateratzera, plan. Baina ez dauzkat gogoak eta ez dut ezer aspergarri nahi, orain txabertan zontzak ja, honekin ja nahiko txapada hartu duzu eta. Hori bai, aktibatuko dugu hau, nik ja gero ez aktibatu behar izateko. Vale, eta egingo duguna izango da momentu baten eszenatxoa jarri, vale? Jokotik atatzen naizen bitartean, eta ez dakit lehen Japanese to survive edo jartzen nuen bitartean. Fallout lau ez... Bizera bikaina eman nion Fallout lauari, berrota 7 ordu jarraian. Eta automatloneko derezarekin oso gomendagarria. Oso gusto, egia esan da espero nona, baina gehiago gustatu egin zitzaidan. Proiekta hura hauetako egun batetan zuzeneko bat egingo du ikusteko zer sartu dioten berri. Azkenengo partzea... 2016an? Bueno... Claro, duela lau hilabete eta azkenengo partze saltu dizkioten azkenengo partzeak nahiko gauza berri sartu zizkioten, beraz la lista de pendientes, berriz ere Roller Coaster, Roller Coaster era jola... ez, baina hau ez Planet Coaster esan nahi nuen, Planet Coaster porreta baina, nik ez daukat imaginazio asko diseinuetarako. Eta bai, loguran aberitzen hasi naiz. Enguarrera... Igual enguarrera igual jolastuko dugu, Enguarra daukan movida guapoa da, ordenak edo ahotxe eman alditogula.
Jarriko dizuet, porque flipatuko duzue. Baina pillo, flipatuko duzue pillo joko honekin. Benetan dinotxet, flipatuko duzuela. Kargatzen duen eta bar. Ez badu Steam lehertzen. Steam lehertu egin du. Steam lehertu egin du 2. Steam lehertu egin du 3. Steam lehertu egin du 4. Steam lehertu egin du 5, 6, 7 eta 8. Agiar zi, abetu ja itxita. Bare, Steam berriz ebardu beharko dut. Steam zabaltzen da bilberriz. A Sakai, la sangría de Sakai. Vale. Biblioteca. Atom Races izango da. QRS. Zergatik hartzen da ejekutatuta bezala? Ez da posible. Ezin liteke. Prozesuak. Segundu bat, Eman, segundutxo batzuk. Steam Pixago eta Mabi, Steam Helper. Skype System Procedural. Zergatik esaten du zabalik dagoela. Ez bat da posible. Vale. Steam itxegin dut orintxe bertan, teorian egin duanarekin. Punto barko litzateke, porque ez da posible jokoa irekita egotea, jokoan egon gabe. Osea, ez dauka zentzurik Steam izateko, mesedez. Ea orain ondo doan. Ez? Ba. Joko barruan egongo banintz bezala garatu da. Unirse a la partida. A ver, oran... Arraroa da, gertatzen ari zaidan, Steam bugeatu. Steam bugeatu egin zail lagunok. Jugar. Se ha producido un error. Al actualizar la aplicación ya está ejecutándose. Ez nagoela jolasten. A ver, hemen, Endward. Amaitu prozesua. Vale, orain kendu beharko litzateke. Vale, ondo, jugar. Eta orain ez den blokeatzen Steam. Majo. No tiene una firma digital válida. Permitir siempre aceptar. Antivirusa nabaritzen da jaten dituela, bueno, suerte bizka bat egina, plaka base berria lortzen dutenean. Lan memoria gehiago izango dut eta hori nabarituko da. Asko, hablan. Vale, kargatzen dago, Edward, pazientzia. Ubisoft.
Lago sagua. Sí, va a quedar a Tom Clancy saga kuadala. Vale, cargando. Ya voy. Chico de opciones. Sonido. Música. No. Vale. Aplicar. Vale, atrás. Vale, orduan. Egingo duguna orain da. Itxoin opciones. Vídeo, resolución. Segundo. Baina. Ez dauka jolasteko. Blur, boom, nire. Vale, orduan, a ver, ingo dugu estera batera. Bertaz ikusiko duzu orain, vale? Ebe orain kenduko dugu. Bai. Agregar, captura de juego. Aceptar. Tenglasi zenkor, aceptar. Eta orain, maximizatzen dudanean. Ikusi berko. Vale, primera. Bueno, ongi etorriak Tom Clancy's Edinburghera, campaña en solitario. Nueva parada, zerotik hasiko gara, ¿vale? Preludio de la guerra. Comandante, bienvenido a Overlord, la revolucionaria interfaz de mando creada por Masada Systems Limited. Hoy aprenderá cómo los protocolos de órdenes de voz integrados le permiten hacer la guerra a la velocidad del pensamiento. Para empezar, asegúrese de que el micrófono está activado y de que funciona adecuadamente. Ahí, ¡ay! Dar una orden es muy parecido a usar un walkie-talkie. Primero, pulse la tecla de orden de voz. Luego, enuncie sus órdenes. Por último, suelte la tecla de orden de voz. Para utilizar los protocolos de órdenes de voz de Overlord, es necesario registrar una impronta de voz verificada. Pulse la tecla de orden de voz, diga su nombre o unas cuantas palabras y suelte la tecla de orden de voz. Hola, ¿qué tal? Me llamo Robotech Gilliam y estoy aquí para invadir el planeta. Hola, ¿qué tal? Me llamo Robotech Gilliam y estoy aquí para invadir el planeta. Muy bien. Señor, Registro de impronta de voz iniciado. Primeran. El siguiente paso mejorará la precisión de su impronta de voz 3% de mientras calibración. practica los protocolos de órdenes. Vale. Y de ella ona laguna. La mayoría de las órdenes constan de 3 partes. ¿Quién debe hacer la orden? ¿Qué debe hacer? ¿Y dónde debe hacerlo? Cuando la tecla de orden de voz es pulsada, se mostrarán unas palabras clave en la pantalla. Puede leerlas sin más, por ejemplo. Unidad 12. Ir a Bravo. Pruébelo. Vale. Eso no se ha entendido. La sé. Vuelva a intentarlo. Ah, sí. Diga las palabras mostradas en la pantalla, manteniendo el volumen de su voz dentro de la zona media óptima. Vale. Unidad. Eso no se ha entendido. Completa Vuelva a algo- intentarlo. Va a tener una baño complicado aguada, Diga las palabras mostradas en la pantalla, manteniendo el volumen de su voz dentro de la zona media óptima. Unidad 12 irá Bravo. Eso no se ha entendido. Vuelva a intentarlo. No lo has hecho. Diga las palabras mostradas en la pantalla, manteniendo el volumen vale, de su unidad voz 1 dentro de la cámara. zona Vale, media parcato, óptima. parcato. Unidad 1 cámara. En Ole. posición y a la espera. Vale, unidad 1 capturar alfa. Vale, venga, ahorrado aurrengokoa. Unidad 1 capturar alfa. Recibido. Asegurar conexión satélite. Ole. Ole, ole. Desplegar helicópteros. Venga. Desplegar helicópteros. Reforzar la unidad. Entendido. Ole. Ya super generales. Unidad 2 atacar enemigo 1. Unidad 2 atacar enemigo 1. Atacando al enemigo. Ole. Es más probable que las órdenes se entiendan al hablar con frases normales como Unidad 12. Ir a Bravo. El registro de impronta de voz casi ha finalizado. Vale. Continúe. Diga las palabras mostradas en la pantalla, manteniendo el volumen de su voz dentro de la zona media óptima.
Unidad 1, mejora al alfa, apoyo aéreo. A paso ligero, entendido. Oleor. Qué bueno. Ataque aéreo enemigo 2. Venga. Ataque enemigo... O sea, joder, ataque enemigo. Eso no se ha entendido. Vuelva a intentarlo. Diga las palabras mostradas en la pantalla, Ataque enemigo. manteniendo el volumen de su voz dentro de la zona media óptima. Ataque aéreo enemigo 2. Eso no se ha entendido. Cabrón. Vuelva a intentarlo. Joder. Eso no se ha entendido. Vuelva a intentarlo. Diga las palabras mostradas en la pantalla. Ataque aéreo enemigo 2. Eso no se ha entendido. Cago en sos. Vuelva a intentarlo. Diga las palabras mostradas en la pantalla, manteniendo el volumen de su... Ataque aéreo enemigo 2. Ataque aéreo enemigo 2. Ole. Akita Kae. Ataques de precisión disponibles. Batzutan kostatzen zaio pizkatxo bat. Unidad 1 irá... Bravo, vale. Unidad 1 irá... Bravo. A paso ligero, señor. Ole. Unidad 2, retirada. Unidad 2, retirada. Sí, recibido. ¡Nos piramos! Nos piramos, salimos por patas. ADM Zulu. Vale. Bargato. ADM Zulu. Coordenadas recibidas. Bien hecho, comandante. Su impronta de voz ha sido registrada y está autorizado a usar los protocolos de órdenes de voz de Overlord para imponer su Overlord. voluntad en el campo de batalla. Buena suerte Ay. y buena caza. Saque, trago... Bueno, saques. Moscato, trago, bat o negatic. Dificultad. Normal. Jo. Koitaduak. Ya jodido tein naute. Sobreescribir. Historia bizkatxo bat. ¡Gezurra! 2016. El terrorismo nuclear en Arabia Saudí mata a 6 millones y paraliza el suministro mundial de petróleo. 2017. Entra en funcionamiento el escudo antimisiles conjunto Estados Unidos-Europa. El mundo celebra el fin de la guerra nuclear. Porque está gertatu. Todo está dispuesto. Hasta eso de la madre patria. Rusia, principal proveedor mundial de petróleo y gas natural, realiza la mayor inversión en armamento desde la Guerra Fría. Ole. Estados Unidos. Nace la Federación Europea, con una población y un PIB mayores que los de Estados Unidos. ¡Jojo! Gezurra me llamó. 2020. Norteamérica inicia el montaje de la estación espacial militar Freedom Star. Hostia, misiles. Oh, horiek ikusten dira Call of Duty batetan. Black Ops El fin ha biak, comenzado. uste duzala. Hasieran gainera, botatzen zutela proiektil solido batzuk, metalezko proiektil solido batzuk impulsatuta. Tras llamar a los Balcanes una anarquía de estados elektromagnetismoaren fallidos, bidez el eta presidente Becerra culpó a la Federación Europea por abandonar la región. Incapaces de gravitate garantizar el propia. acceso al petróleo, los gobiernos de muchos países balcánicos simplemente se evaporaron. Europa podrá criticar nuestra política en Venezuela cuando se haya ocupado de la crisis en su patio trasero. Al contrario que los Estados Unidos, no jugamos a policías fuera de nuestras fronteras. General, el satélite muestra tanques descargados desde el buque y avanzando para atacar nuestras conexiones en la costa del Adriático. El coronel Maldini se conecte inmediatamente. Ok. Istra. Iniciar. Coronel Maldini. Europa está siendo atacada por fuerzas desconocidas. Amadou. Un carguero no registrado encalló en la costa de lo que solía ser Croacia y descargó al menos una docena De de lo que tanques solía T-80 ser, ¿sabes? que ahora están disparando contra las conexiones satélite del escudo antimisiles que tenemos en la frontera en la zona sin ley. He ordenado a las unidades de infantería regular estacionadas en Fort Orum que rechacen el ataque y que capturen el carguero para determinar quién está detrás del ataque. Sus helicópteros de combate proporcionarán apoyo aéreo cercano. El capitán Chimino actuará como segundo al mando. Por Europa, coronel. Asegure el éxito de su misión. Ok.
Alfa Bravo eta Foxtrot daukagu posizioa gisa, daukagu helikopteros. Daukagu nada. Iniciar misión, elegir unidad, bueno, bai. Hau da bizka teklatari jolasteko hautsa erabilik gabe, Overlord ez da erabilik gabe. El coronel Maldini se ha conectado a Overlord. Flujo de datos seguro. Ole. Cámara sobre Circón. Helicópteros designados como Unidad 1. Vale. Unidad 1, atacar Unidad a... 1 con permiso para atacar al enemigo 1 mostrada en el HUD. Unidad 1, atacar a enemigo 1. Fácil central. Fácil central. Vale, vale. Cañonazos. Joder, doble muro y la de Dios, defensa chegón. Joder. Abrimos fuego contra el enemigo. Ole, ole. El enemigo está recibiendo impacto. Super onda y nada, ojo, cabrón, ya, Unidad 1 con permiso para atacar al enemigo 1. Corrotan gaude. Uno menos. Ole, me ha escuchado. Arma láser radiera de Dios, o sea, hago super onda y nada. Grafikoki, garairako, eta, o sea, Overlord sistemaren dago garairako zen la hostia, eta nik ez ditut asko zere jo gai hau ikusi horrelakoak, Ole. Las conexiones Bravo y Foxtrot están siendo atacadas. Se muestran como B y F en el radar de la misión. Unidad 1, ir a Bravo. Unidad 1 irá a Foxtrot. Unidad 2 entrando en la zona de la misión. Unidad 2 irá a Bravo. Fuego destruido. Unidad 1 atacar a enemigo 3. Vamos a fallar central. Unidad 2 irá a Bravo. ¡Olor! ¡Qué maravilla! Estamos haciendo daño. Ondo da goza. Enemigo 3 todavía operativo. Ocupémonos de ellos. Lasai, hortan gaudela. Hortan gaudela. Las. Unidad 2, cámara. Tungsten al habla. Todos los pájaros vuelan alto. Bien hecho, coronel. Enemigo 4 todavía operativo. Unidad 2, atacar a enemigo 4. Mierda. Unidad 2, atacar a enemigo 4. Unidad 1, atacar a enemigo 4. Un placer central. ¡Ole! Snow Shoreline horrela kolegeak inoiz. El enemigo está recibiendo impactos. Unidad 1, cámara. Ez nauzu lan ikusi inoiz. Inoiz, chavales. Ez nauzu horrelako legeak emoten ikusi inoiz bizitzan. Soy todo un estratega. Flipatzen egongo zarie fijo. Excelente trabajo, coronel. Flipatzen egon behar zarie fijo gainera. Pero de fijo. Vale. Blindados enemigos destruidos. Conexiones satélites seguras. Aquí el alto mando. ¿Cuál es la gravedad de los daños al buque? La destrucción es total, general. Sigue ardiendo. Quiero una investigación completa de los restos. Debemos saber quién está detrás de este ataque. Hasta entonces los detalles de esta misión deben considerarse clasificados. Corto. Ok, streamatzen dago, baina lasai, Horretaz dena, lasai. Victoria.
En unos minutos la Freedom 4 será puesta en órbita y cumplirá su misión. Completar la Freedom Star, la primera estación espacial defensiva tripulada de América. Decenas de miles de personas se manifestaron en París contra el lanzamiento inminente de la estación de batalla orbital americana. A pesar de las protestas, el presidente americano ha prometido que el lanzamiento seguirá según lo previsto. Que vamos a lanzar esta cosa y no hay quien nos detenga. Que vamos a lanzar Un esta cosa y minuto. que no hay quien nos detenga. Creo que hemos oído unas explosiones. Mayday, rotura del perímetro al norte de la plataforma de lanzamiento. Múltiples vehículos abriendo fuego. Venga. Iniciar. Coronel Taylor, el Centro Espacial Kennedy está siendo atacado por fuerzas desconocidas. Lo único que sabemos es que cuentan con importante maquinaria militar. Voy a ponerlo a cargo de las unidades de la JSF que teníamos a la espera para proteger el lanzamiento de forma rutinaria. La fuerza defensiva del Centro Espacial hará lo posible, pero sin ayuda no tiene ninguna oportunidad. Vaya, Sean quienes chaval, sean hay. estos gusanos, podemos apostar a que han venido a destruir la Freedom 4. No creo que ninguno de nosotros quiera descontarse 35.000 millones de dólares de nuestras nóminas, coronel, así que acabe con ellos antes de que la toquen. La comandante Denison actuará como su segunda al mando. A trabajar y hagan que América se sienta orgullosa. Corto. 35.000 millones de dólares. ¡Casi nada! Son cuatro perras, joder. Cierra esta foslote con women. Vale, salud, salud, salud. Coronel Taylor al mando. Flujo de datos seguro. Cámara sobre sección de vehículos de combate Traveler designada como Unidad 1. La Freedom 4 está siendo atacada, señor. Elija una tarjeta de reserva. La cuyo de misión muestra cuántos refuerzos hay disponibles, así como las reservas Unidad 1, ir a Foslot. para atacar al enemigo 1. Los fastback acribillarán a los helicópteros de combate. Unidad 2, ir a Sierra. Desplegar. Helicópteros. Vale. El número de refuerzos que puede ser aerotransportado al campo aumenta con el tiempo. Unidad 1, atacar a enemigo 2. Unidad 2, cámara. Unidad 2, atacar a enemigo 2. Unidad 2, atacar a enemigo 2. Perdón, unidad 2, atacar a enemigo 3. Unidad 3, Hila Foslot. Cámara, unidad 1, cámara. Excelente trabajo, señor. Aquí Mitchell. El enemigo lanzó su ataque desde un carguero que encalló a unos 2 clics al norte del centro espacial. Quien esté detrás de esto tenía recursos y mucho tiempo para... Les ha causado graves pérdidas. Siga así. Se aproxima otra oleada. Corto. Vale. Unidad 2, cámara. Thunder al habla. Todos los vehículos listos. Unidad 1, cámara. Aquí Traveler. Hemos perdido un vehículo. Unidad 3, atacar a enemigo 1. Cobra al habla. Ya queda uno menos. Ole, Buen trabajo, coronel. ole. Ole. Los Ole. tanques Schwarzkopf son un rival digno para los vehículos antiaéreos. Unidad 2 y la Sierra. Unidad 2, cámara. Unidad 2, cámara. Aquí Thunder. Uf. Es un total, joder, llega transporte. Toma. Ole, ole, ole. Ole. No me van a batir.
Ole, ole, ole. Se joko Todos los nahor. enemigos destruidos. La Freedom 4 está a salvo. Lego Aquí, guztiak Mitchell, hautsi zemoaten, La situación es más seria de lo que imaginábamos. Es global. La Federación Europea y Rusia también están siendo atacadas. ¿Por los mismos enemigos, general? ¿Quiénes son? Desconocidos. Pero si no tienen miedo de enemistarse con 3 superpotencias el mismo día, son capaces de casi cualquier cosa. Bai. Coordinaré las operaciones defensivas nacionales. Esperen nuevas asignaciones de mando remotas en 5 minutos. Por supuesto, general. Estaremos preparados. Jaiza! Venga, atera, 3 minututan, hau. Orain arte nahiko simplea dana. Victoria aplastante. Eficiencia y tecnología. La refinería RPE en Rosenburg, Países Bajos. Un enorme complejo que procesa el 100% del petróleo europeo y el 35% de las importaciones rusas. ¡Mayday! RPE está siendo atacada. Múltiples vehículos blindados están atacando el perímetro exterior. Vemos una especie de barco varado en la costa. Nos están disparando. Iniciar. Coronel Maldini. La refinería RPE en Rosenberg, Países Bajos, ha sido atacada y ocupada por una fuerza hostil. El asalto fue lanzado desde un carguero varado, así que está claro que la fuerza asaltante es la misma que atacó nuestras conexiones satélite en Croacia hace 12 días. Tengo unidades de infantería regular en posición para recuperar la refinería antes de que sufra más daños. Los vehículos blindados y los helicópteros de su grupo de combate asegurarán el éxito del asalto. Si la refinería es destruida, el golpe contra la seguridad energética de nuestra nación será irrevocable. No falle hoy, coronel. No le falle a Europa. Claro! Señores, esaten duzun, kabroi. Alakoa, vale. Tankak eta helikopteroak. Helikopteroak. Cadena de combate. Vale. Unidad 1 irá Alfa. Ole. Y se ha conectado. Flujo de datos seguro. Unidad 2 irá... Unidad 1 atacar a enemigo 1. Los refuerzos disponibles. Unidad 2 atacar a enemigo 1. Unidad 2 atacar a enemigo 1. Central. Desplegar. Tanque. Matterhorn al habla. Atacando al enemigo. Explosiones dentro del complejo de la refinería. Debemos apresurarnos, coronel. Están destrozando el lugar. Unidad 3 irá... Matterhorn. Uno menos. Unidad 1 atacar a enemigo 2. Vale. Beste batzen daude. Aquí Circon. Abrimos fuego contra el enemigo. Unidad 2 atacar a enemigo 3. Curiosidad. Lo haremos. Aquí Curie. Unidad 3 irá Alfa. Toma. Los enemigos al campo de batalla. Vale. Enemigos desplegándose. Las unidades enemigas detectadas aparecen en el radar de la misión. Circon al habla. El enemigo está recibiendo impactos. Hemos abatido a uno. Unidad 2 atacar a enemigo helicóptero de transporte. Unidad 1 irá objetivo. Los tanques Panther superan fácilmente a los vehículos antiaéreos. Coronel, datos recientes. Unidad 2 cámara. Estados Unidos y los prototipos de los reactores. Unidad 2 atacar a enemigo 1. Buen trabajo. Unidad 1 atacar a enemigo 1. Unidad 1 cámara. Matterhorn. El enemigo sufre daños.
Hemos abatido a uno. Unidad 3 irá Alfa. Unidad 3 irá Alfa. Firmado, en marcha. Unidad 1 atacar a enemigo 2. Ah, bueno, ya está en ello. Denles una buena paliza. Unidad 1 irá Alfa. Marcha. Bueno, listo, ya akatu egin ditugu guztiak, beraz, ya, primeran. Egin da. Enemigos neutralizados. La refinería es segura. Aquí GG el World alto Player. mando. El grupo detrás de los ataques está emitiendo comunicados de responsabilidad por la extranet en 18 idiomas como este. El ejército olvidado lucha por los que quedaron. Nire atrás, eskuntza, bueno, cuando nire se eskuntza. secó el petróleo. Komien artean. Hoy hemos golpeado a nuestros opresores donde son más vulnerables. Los dejaremos arder, igual que han ardido África, Sudamérica y los Balcanes. Daríamos nuestras vidas sin dudarlo en acciones directas antes que quedarnos a la espera y morir de hambre o de alguna enfermedad. Sí, claro. Levantaos y seguid nuestro ejemplo. Aunque seamos el ejército de los olvidados, recordad siempre nuestros actos. La ideología está clara, general. Pero ¿cómo han conseguido los olvidados del mundo el material militar? Esa es precisamente mi pregunta, capitán. Esto es lo que debemos averiguar. Eta ere gehiago, hiru superpotentziaekin sartzeko burrokan egun berberean. Hori ja, tera la hostia, da, como bigarren mundu gerran sartzea gudan, aldi berean, yo que sé, Japonia, Alemania, bueno, Rusia, Alemania eta Britanianerekin aldi berean. Imagina tú, la locura, edo estatu 3 batuekin. ataques han sido confirmados. Además del centro espacial JFK, también una refinería petrolífera en los Países Bajos. Y ahora el complejo de reactores de fusión ruso, cerca de Minsk. Un grupo que se hace llamar el Ejército Olvidado está emitiendo comunicados de responsabilidad por la extranet. Están a punto de atacar, general. Por fin, con 12 minutos de retraso. Su nombre no es ninguna broma. Se han olvidado incluso de aparecer a tiempo. Chistaco. Buenas tardes, coronel Savilov, de la 8 de los Spetsnaz. Sus fuerzas están estacionadas en el complejo de reactores de fusión de Minsk, porque está a punto de ser atacado. Resistirá heroicamente un tiempo. Luego dispondrá de refuerzos y aplastará el ataque de forma definitiva. Los edificios pueden sufrir algún daño, ya que esto dará buena imagen en los noticiarios. Pero no permita que el enemigo destruya nada importante. Su informe después de la acción declarará que esto fue un ataque por sorpresa. Si no lo hace, las consecuencias serán muy graves. Eso es todo. Joder, Rosarrekin. Vale. Unidad. Seguro. Debemos poner a cubierto a nuestros ingenieros de combate, coronel, o serán tan útiles como un cadáver. Unidad. Intente minimizar las bajas, ¿de acuerdo? No tendremos refuerzos hasta que se activen los... Unidad 1 irá 15 minutos. Avanzamos, da. Avanzamos, da. Unidad 4 atacará enemigo 1. Tortos. Abrimos fuego. Aquí, Tortos. Unidad 4 cámara. Maitalama. No tenemos cobertura. Aquí, Byron. Nos disparan y no tenemos cobertura. Maitalama. Estamos a cubierto. Todas las unidades de ingenieros están a cubierto. Muy bien.
Ahora debemos defender Alfa a toda costa. Ongi. ¡Hostia! Unidad 4 atacar a enemigo 2. Atacar al enemigo. Los enemigos detectados aparecen en el radar de la misión. Aquí, Tortos. Enemigo al alcance. Unidad 4 atacar a enemigo 3. Horror será con estrategia. Aquí Byron. Hemos perdido un pelotón. Oigo. A replegarse. Muy bien. Las unidades pueden ser obligadas a atacar edificios o a desplazar. Unidad 4 atacar a enemigo 1. Deberíamos poner la infantería a cubierto para que no sangre tanto. Dos bestias destruidas. Comprobar unidad 4. Se están cagando encima. Las unidades inutilizadas no nos sirven de nada, pero intentaré evacuarlas automáticamente. Nos han descubierto. Nos han masacrado. Unidad 4 retirada. Nos marchamos. Aquí Byron. No tenemos cobertura. Batier al alza. Todos los pelotones con ganas. Nuestros ingenieros de combate no están a cubierto. ¿Es que no está prestando atención? Comprobar cuadrante noroeste. El enemigo se está desplegando. Joder. Estamos a medio camino de que se active el apoyo de misión. Solo tenemos que resistir. Se ha enterado de los otros ataques, ¿no? Los Estados Unidos y Europa también han sido golpeados. Otra oleada de idiotas. Son insistentes. Un gato. Estamos desperdiciando munición. Localicen sus blancos. Bueno, siendo vuestra secretario en momentos. Pueden hacerlo mejor, soldado. Si ver Diego soldado y tiro de Gitten. ¿Por qué le parece que corremos en dirección contraria a la que seguiría la mayoría de la gente? Le entiendo perfectamente. Entiendo perfectamente, ok. Vale. María, que mi virilidad se ha caído de tanto tiempo que hace. Het Ranger. Optische soldato. ¡Caiga el rayo! Ahora tenés el taguiteko da, egoteko da. Ole. Bada gutxiago. Son lobos, recuerden, y cazan en manada. Non dut datozten orain. Nik datuz, hobeto esan da. Me duelen hasta las botas. Helikoptero batzuk. Minutu bat. Esfortzak izan ahal izateko.
Enemigos desplegándose. Ninguno ha batido, hombre. Ondo. Hor datos gehiago. Helikopterotxo batzuk. Tauko 20 segundu. Ole, helikoptero gutxiago. Mairu segundo. Estos payasos creen en su causa, ¿eh? Confíen en su instinto. Son los lobos del diablo. Desplegar. Tanques. Refuerzos en caso de que sean. Desplegar. Helicópteros. Unidad 4, atacar a... Unidad 4, atacar a enemigo 2. Muerte, no hay problema. Aquí pasa. Hemos logrado abatirlo. Ocupadísima, Unidad 1 irá a Alfa. 1. Ah, vale, ya está, joder. Aquí Cabús. Ogre entregados. Ya está, beste misio bat gutxiago. Bajas aceptables. Enemigo destruido. Aquí el cuartel general. Le felicito por una respuesta militar excelente ante un ataque totalmente por sorpresa. Vayas. Totalmente en sorpresa. Claro. Nik uste dut hemen ikutsiko dugula zuzenekoa, porque nila pizkat logurarekin nabil. Eta pizkat nahiko interesantea izan da dena nik uste dut. Ordu bete. Pena izan da fariaren ezin egin izatea. Lo que los ciudadanos quieren saber es quién estaba detrás de los ataques del 4 de abril. Los tres gobiernos están realizando... Beraz, besterik gabe, gustuko ezin baduzue, pakazin baduzuen, eskerrik asko goteagatik, espero dut hurrengokoan ikustea. Mikrofono polita ez da, zaindu, eta horrerote lagunok, agur.